arnasketa kontziente eraginkorrenetakoa Greg Bradenen eskutik. Greg Braden. Nola egiten da? Nola bait, kontzientzia bihotzan inguru hontan jartzen lagundu, gu hor eon ernea lehia, naiz begitatik ikusten dugun, eta belarretatik entzuten dugun, gure zentzua hor jarri, hortako ikutu, kolpetxuk eman, eta 5 segundo inguruko arnasa hartu, eta 5 segundo inguru bota. Sugurretik handena, eta horrean altzun demo guzia. Ohartu zaitez, ariketa inaurretikan nola sentitzen zan, non zauden, non zauden benetan hoxe, ja konturatzen zan, eta arnasketa hori ondoren, zuk ikuseko zu, minutu bat, 2, 3, guztia, geho ze gertatzen den. Minutu bat itean emazu, zigortan zaitut, aldaketa nabaituko zula, berez 10 arnasekin nabaituko zu. Zer da gertatzen dena, holako lanbrobak kendu balizuteko bezala, somatzen da. Erneago bazuna bezala, baina ez erne eszitatua, erne alteratua baizik eta. Erne, lasai, oso interesgarria. Bota. Hartu. Bota. Hartu. Bota. Harrigarria ze onurak lortzen din arnasketa honekin.